Bueno, unitate honetan jarretuko dugu algebrarekin, baina hasiko gara ekuazioak aztertzen. Bueno, lehenengo eta behin ekuazio bat izateko bi elementu behar ditugu, berdintza bat eta ezezagun bat. Adibidez, 3x gehi bi berdin 2x keniru. Daukagu berdintza bat eta ezezagun bat. Kasu honetan, isa da ezezaguna. Beno, guk horrelako ekuazioak ebatzi egingo dugu. Eta zer da ekuazio bat ebastea? Ekuazio bat ebastea da aurkitzea ezezagunaren balioren bat ekuazioaren berdintza egia izateko. Hau da, aurkitu behar dugu isa ordez zein zenbaki jarri behar dugun, hemengo kontuak eta hemengo kontuak egia izateko, berdinketa egia izateko. Beno, orain ikusiko dugu zeintzu diren ekuazioaren elementuak. Lehenengo elementuak deitzen dira ekuazioaren atalak eta dira berdintzaren alde bakoitzean agertzen diren bi adierazpenak. Adibide batekin 2x gehi 5 berdin 3x ken 8 daukagu ekuazio hau eta ekuazio honek bi atal dituzte. Lehenengo atala da 2x gehi 5 eta bigarren atala 3x ken 8. Bi atalak ezkerraldean dagoena eta bigarren atala eskuinaldean dagoena. Hurrengo elementuak dira gaiak, eta gaiak dira atal bakoitzan dauden monomioak. Hau da, gure adibidean, lau gaiak daude. Lehenengo gaia da 2 bigarren gaia da 5, hirugarren gaia 3x eta laugarren gaia -8. Hurrengo elementua da ezezaguna, eta da ekuazioan agertzen den letra edo letrak. Gure kasuan, agertzen den ezezagun bakarra da isa, orduan ezezaguna da isa. Beste elementu bat da ekuazio baten maila, ekuazioaren maila. Ikusi behar dugu ekuazioa eta esatea zein da maila. Bueno, ekuazioaren maila da ekuazioan agertzen den monomioaren mailarik handiena. Bi adibide ikusiko ditugu. Bueno, lehenengo adibidea, 3x gehi 5 berdin 4x gehi 12. Hau da, lehenengo mailakoa agertzen den monomio mailarik handiena da bata da. Hau da, lehenengo mailakoa, hau da 0 mailakoa, lehenengo mailakoa eta 0 mailakoa. Handiena da lehenengo mailakoa. Horregatik da ekuazioa lehenengo mailakoa. Beste adibide honetan aldiz, bigarren mailakoa da. Ze 2x berbi, bigarren mailakoa da. -3x lehenengo mailakoa da. 5x lehenengo mailakoa da eta -7 0 mailakoa da. Orduan mailarik handiena da 2. Horregatik da bigarren mailakoa. Beste elementu bat da ekuazio baten soluzioak. Berdintza egia egiten duten ezezagunen balio zehatzak dira. Hau da, daukagu ekuazio bat. 3x gehi 1 berdin 2x gehi 6. Ekuazio honen soluzioa dira x ordez ze zenbakia jar ditzakegun berdintza hau egia esateko. Adibidez, ekuazio honen soluzioa x berdin 5 da izan ere, x ordez 5 jartzen baldin badugu, ikusten dugu zer gertatzen da. 3x gehi 1 da 3 bider 5 gehi 1 berdin 2 bider 5 gehi 6. Isa ordez 5 jarri dugu. Kontuak egiten baditugu 3 bider 5 15 gehi 1, 16. Berdin, eta bestaldean, 2 bider 5, 10 gehi 6, 16. Lortu du 16 berdin 16. Hau da, ekuazioa betetzen da, isa ordez 5 jartzen dugunean. Orduan, ekuazio honen soluzioa 5 da. Beno, azkeneko kontzeptua, ekuazio baliokideak dira. Bi ekuazio baliokideak dira, soluzio berdinak dituztenean. Hau da, ekuazio batzuk, nahiz eta desberdinak izan, soluzio berdina baldin badute, esaten dira ekuazio baliokideak direla. Adibidez, daukagu hemen 3 ekuazio. 3x gehi 1 berdin 9 x, 4x gehi 1 berdin 9, 4x berdin 8. 3 ekuazio hauek baliokideak dira. 3 ekuazioek soluzio bera dute eta soluzio hori da justu x berdin 2. Hemen x berdin 2 jartzen baldin badugu, x ordez 2 jartzen baldin badugu, lortzen dugu soluzioa izatea, berdintzea betetzea. Hemen x ordez 2 jartzen baldin badugu ere lortzen dugu betetzea, eta hemen ere gauza bera x ordez 2 jartzen baldin badugu, ekuazioa betetzen da. Agur.